Hemen bildu geha Zumarraga Urretxuko greba batzordek deituta urtarrilak 30eako lan bizi eta pentsio duinan alde greba deitzen den herritar eta eragile sozial ezberdin pilo bat. Azkenen, agerraldi honekin erakutsi nahi deuna da greba deialdi horrekin eragile eta herritar ezberdinek batiten deula, aldarrikapen horiekin denok batiten deula, eta pixka gustatuko zitzaiguna da, greba honen lanketarako sortu zen Zumarraga Urretxuko greba batzordea, 3-4 bilera egin ditu nolabaiteko lantalde txiki horrek, eta gure aurre lanketa oinarritu da, herriko bai ostalaritzako langile, komertzio ezberdinei, nolabait indiegu, greba horren inguruko informazioa helarazi, zergatik egiten deun, ingo deun greba hoi urtarrilak 30en, arrazoiak azaldu dizkiegu, gure aldarrikapenak zeintzuk dien azaldu dizkiegu, eta aurre lanketa hortan animau deu, jende guztie greba egun hortan grebarekin batitea. Beste alde batetik, greba batzorde hortan urtarrilak 30eako programa bat adostu deu, eta programa hori aurkeztea gustatuko zitzaiten. Goizen elkartuko gea goizeko 9etan eta kalebira bat ingo deu. Kalebira hortan, egun hortan lanendaren langile hoiei greba harako deialdi luzauko diegu, esplikatu zeintzuk dien arrazoiak eta zeintzuk dien greba horrekin batiteko guk dauzken aldarrikapenak. Gero goizeko 11etan Potros plazan elkartuko gea Donostira juteko, eta arratsaldeako Zumarragako plazan herritar guztik deitu nahi ditugu, 5 eta 7 bitarte antolau ditugun ekintza horietan parte hartzea. Elkartuko gea esan deten bezala Zumarragako plazan, eta ingo deuna izango da herriko talde batzuk, kontzertu batzuk eskainiko dizkigute, txokolata bate bai egongo da, eta mural bat margotuko denon arten. Hortaz aparte, umentzako jolasak, aurpegie margotu, eta bestelako ekintzak bai egongo die. Eta bukreta langile guztik deitzen ditugula, lan bizi eta pentsio duinan alde urtarrilak 30en grebara ateatzea.